Pospandemia kurtsoa bukatuta berria hasi genuen irailean eta kezkaz bizi dugu oinarrizkoak izan garenon lana aitortu gabe jarraitzen duela ikusteak. Garbitzaileak gara, Gipuzkoako eraikin publiko zein pribatuak garbitzen ditugunak, ikastetxeak, enpresak, supermerkatuak, bankuak edota eskaratzak. Gu gabe ezin dira gainontzeko lanak aurrera eraman, baina baieztapen hori ikusezin izaten jarraitzen du. Gipuzkoako garbitzaileon lan hitzarmena 2019koa da. Pandemiaren aitzakiarekin gure eskubideen defentsa bigarren mailan jarri genuen, jendarte osoaren mesedetan. Baina bada garaia gu entzuteko. Azken bilera 2020ko ekainean izan zen. Ez patronalak, ez gehiengoa duen sindikatuak, ez zuen mugimendurik egin negoziaketak bide honetik jarraitzeko. Hitzarmena negoziatzen 2018an hasi zen arren, azken urte terdian ez da mai negoziatzailearen bilerarik egon. Gure aldarrikapen nagusia, Gipuzkoako garbiketa sektorean ere dagoen soldata arrakala ezabatzea da. Izan ere, eraikin eta lokaletako garbitzaileak 7.971,04 euro gutxiago jasotzen dute urtean kale garbiketako kidekin alderatuta. Gehienak gainera gizonezkoak. Hau da, bien arteko aldea 121,25 da. Hori da soldata arrakala, gizonek eta emakumeek jasotzen dituzten lansarien artean dagoen aldea. Baina arrakala soldata ezberdintasuna baino gehiago da, eta hau emakumea garelako gertatzen da. Lan esparru feminizatuetan prekarietate handiagoa dugu. Emakumeen lana gizonezkoena baino gutxiago baloratzen da. Langile guzti hauen errekonozimentua beharrezkoa da, eta horretarako LABek soldata duin baten aldeko borrokan jarraituko du. Bestalde, kontutan izanik sektore honetan pairatzen dituzten lanaldi partzialak. LABek lanaldi minimoen aldeko eskaera berretsiko du batetik, eta baita ere lanaldi partzialetan lana egiten duten langileen konpentsazioa. Nazkatu gara gehiengo horien adostasuna noiz iritsi zain egoteaz. Bagoaz gure behar eta eskaerak lehen lerrora ekartzera. Badugu nondik hasi. Bizkaiko garbitzaileek borrokaldi eredugarri egin dute LAB eta SK sindikatuen babesarekin sortutako Gora Garbitzaileak plataformaren bidez. Borroka horrek bere fruituak eman ditu eta Bizkaiko hitzarmena berritzea lortu dute. Orain gure txanda da. Guzti honengatik sinetsita gaude orain dela abagunea. Emakumeen borroka zein garbitzaileen lanaren balioa aho guztietan dabil bolo-bolo. Horregatik, lan honen atzean dauden langileen aurpegia eta lan zein bizi baldintzak agerian utzi nahi ditugu eta hitzak hitzarmen duin batean bilakatu. Gure lanaren bidez aberasten den patronalari mezu argia bidaltzen diogu. Soldata arrakala garbituko dugu, 1.315 lortzeragoaz. LABek negoziazioari berrekiteko konpromisoa hartzen du, sektoreko langileak antolatu eta Gipuzkoako eraikin eta lokalen garbiketako hitzarmena berriz ere negoziatzen hasteko baldintzak sortzearen aldeko apustua egiten dugu. Bai urte hauetan galdutako erosalmena berreskuratzeko, baita datozenetako lan baldintzak hobetzeko. Horregatik zaigu ezinbestekoa zure babesa. Hemendi gutxira, zure enpresan hauteskunde sindikalak burutuko dira, eta antolatzeak bereiziko garrantzia du. Horretarako, ezinbestekoa da gehiengoak aldatzea. LABen hautagai izatera eta gure aldeko bozka ematera animatzen zaitugu. Gehiengoak aldatzeko garaia da. Zurekin, bagara!